Kaixo entzuleok, gu Txantxangorri taldea gara. Ni Bidane naiz, ni LH3ko Olaia. Eta nik 8 urteko Nagore naiz. Kaixo arratsaldeon, ni Uniti naiz, eta ni lehenengo mailako dei. Eta ni Amets naiz, azkenekoa. Irratsaio divertigarria egiteko asmoz gaude. Hasteko, Nagorek errez eta goxo bat esango digu. Aurrera! Argitxoren perretxikoa. Osagaiak, 2 lagunentzat. 2 oskolabe patata egosi. Artoa. Letxuga. 8 txorritu bate. Eta maionesa. Tomatea izan ezik, beste barazkiak dadotan moztu. Eta maionesarekin nahaztu. Plateretan banatu. Eta letxuz estali. Patatak egosi, zuritu eta zatitu. Perretxikoaren patatak zurtoinak izango dira. Txerritu baten goialdea moztu. Kontu handiz uste eta patatarekin egindako zurtoinaren gainean jarri. Txotx batekin maionesa motatxoetan jarri. Han hemen tomatearen gainean. Bukatu da! Honegin! Dagoeneko guri gozea sartu zaigu. Orain hau korapiloak datoz. Hodei prest daukagu. Esku aski atzko eske. Orain doa bigarrena. Inurri gorri elbarria irriz. Hau hirugarrena, zaila da, 7 asti gazte. Hau 6ekin astuko zarete, 6 zenide zendo zendian. Eta azkenekoa politena, 8 zorri zoroan. Ederrak dira korapiloak, mingainak dantzan jartzeko. Ipuina dator orain, bai ez, Unity? Bai. Pinotxo. Behin Pinotxo eskolara asere xamar joan zen. Etxea errita egin ziotelako lehen 2 saioetan. Ez zuen lanik egin, eta jolas garaian lagun batekin aseretu eta jo egin zuen. Irakasle galdetu zion, baina Pinotxo zer aplikaz dela oker egiten duala, eta zigortu egin zuen ume txikien kolumpioan ibiltzen laguntzera. Gero, Pinotxo lagunari barkamena eskatu zion eta aurrerantzean adiskide izan ziren. Pinotxotaz gogoratuko gara, gezurra esan baino lehen. Bestela, albisteroarekin barre asko egitea espero dugu. Bota, Olaia!
2017 bukatu da eta 2008 hasi da. Otsaileko gau batean Komuna izeneko mutila jaio zen. Egun bat pasa eta gero, 10 metro luze neurtzen zuen. Eskolara joan eta bere irakaslea Messi zela ikusi zuen. Eta gelako maskota txerri bat. Aurrerago Komuna konturatu zen, txerria Messirena zela. Eta txerri horrekin odolkiak egin zituen. Barrez jarraitzeko txisteak datoz orain. Iran eta biok azalduko dizkizuegu. Pijama! Egun batean ume batek bere amari esan zion. Zergatik sartzen duzu pijama hoi azpian? Ez imurtzeko, noski. Horta, zergatik ez duzu amona ere jatzen? Ikaslearen eta irakaslearen arteko elkarrizketa. Zenbat ezur ditu hire gorputzak? 208 andereño. Buru gogorralako hori. Ez zainean esan 207 ezur bakarrik dituela gure gorputzak? Bai, baina gaur bazkaltzean oliba ezur bat irentsi dut ordea. Hortxe duzu fandangua geure gustukoa. Zerbait egitekotan zuzen eta artez zorri bat Txisteak bukatuta, lana jarriko dizuegu. Asmakizuna datzozeta. Hau pametxe eta odei. Kurra fandangua, hortxe duzu fandangua geure gustukoa. Hortxe duzu fandangua geure gustukoa. Zerretan kada baina korrikalari trebea. Zerrutera. Mandire bat, baina arizkoa ez. Guztia estaltzen du, baina ura ez. Zerta? Cervantes iolakori gertatu zitzaion. Kurra, kurra, fandangua, hortxe duzu fandangua geure gustukoa. Hortxe duzu fandangua geure gustukoa. Gurea, burua, asmakizunekin suetake dariola dago. Freskatzeko nagorek esaera zar batzuk esango dizkigu. Ea ba! Astigareta, eguzki atera orduko erreta, euri hasiko orduko erreka. Noiz erabiltzen da? Hau horretan muturreko klima baldintzak izaten direla esateko. Egia egi,
Ogi, ardo, 2 eta 2, 4. Noiz erabiltzen da, egia esaten dugula azpimarratzeko. Goizean laino gorri, gaueko iturri. Noiz erabiltzen da, goizean zerua gorri dagoenean iluntzean euria egingo duela adierazteko. Eta azkenik, txurrut 1, txurrut 2 konturatzerako zilipurdi. Noiz erabiltzen da, asko edanez gero mozkortu egiten gerala esateko. Guk behintzat buruz ikasi ditugu. Olerkiak datoz orain, aurrera bigane! Ametsak. Maindira zuri artean, eskutatzen dira nire ametsak. Berdinak direla zuriak eta beltzak. Nazio pobrei laguntzen dietela nazio aberatsek. Diruak baino gehiago balio duela bizitzak. Isildu direla betirako bomba eta fusilotxak. Baina jaititzen naizenean, pena hartzen du nire bihotzak. Nire zuri artean, eskutatzen direlako nire ametsak. Jose Antonio Ormazabal. Segidan, denon artean, mikrofonoetan kanta hau eskeniko dizkizuegu. Ordoa! Batzu da ondo pasatzera gatoz, dantzatuta bestera ikasteko. Amets berriak ezagutuz, maitasun hitzak zuratuz, izanaz dira entzun orain zu. Ezin daki noiz datorren udarik onena, katakin dauazen. Batzuk ez gara pasakabiko umemokoak ez. Zerua gure mugara, ezin daki noiz datorren udarik onena. Bukatu dugu, zer pena, baina berriro izango dugu elkarrekin egoteko aukera. Agur!